Zuztarretatik oinez, Etxebarri, kuku zaharretik kukutxora, kukullaga, zintuduri, kortazarreta eta amestui. Gure ibilaldia, Donestebe Eleiza aurrean hasiko dugu eta apurka-apurka kukullaga auzoa ibiliko dugu, ia kukukumea ikusten dugun. Ibilian, behetik gora, zintuduri, arestui nagusipe, kortazarreta eta amestui inguruetatik igaroko gara. Gero, goitik behera, barrirobe kukullaga parkea zeharkatu eta hasierako lekura helduko gara. Arnasa sakon hartzea komeni da, bide pikea eta luzea daukagu aurretik eta. Ai aldaz, ipurdilat. Etxebarri, Bilbo handia eskualdean dago, Bizkaiko Uriburutik kilometro terdira gitxi gora bera. Bilbo bera, Galdakao, Zamudio eta Basauri ditu albo herri. Udalerriaren betiko izena, Etxebarriko Donestebe Elizatea izan da. Baina orain, Etxebarri da izen ofizial laburtua. 20. mende erdirarte, nekazaritza izan da udalerriko jarduera nagusia. Baina orain, txakurra bai eta ardirik ez, eta abarkazaharren ordez zapatako eskortunak. Industriagintzaren eraginez, hainbat lantegi garrantzitsu zabaldu ziran herrian. Besteak beste, ArcelorMittal, Metakal, edota Lezama Legisamon industrialdeko danak. Ordurikona, hazkunde itzela izan dau Etxebarrik. Hasiera baten, laneskariak eraginda, handiko eta hemendiko milaka langile Euskal Herriratu ziran. Victoriano Gandiaga olerki ginen jarteraino. Espainia irauli da Kantauri aldera. Mesetako urak, Andaluziakoak, Espainia guztikoak sartu dira ujolez Euskal Ibarretara. Ibarrera, azkar Ibarrera, denok Ibarrera, itotzen ari baita Euskaldun harima. Gaur egun ostera, Etxebarriren hazkunde izugarri horrek beste ardaz batzuk ditu. Batetik, Bilbotik ur egotea, eta bestetik, metroaren etorrerea. Etxebarri, 3 gunetan banatuta dago. Alde batetik, Ibaizabal ibaiaren bihurguneko lurrak dagoz. Industriagune nagusia, hauxe izan badabe, Etxebarriko zabalgune barria berton eginda. Beste aldetik, Lezama Legisamon industrialdea. Eta azkenik, San Antonio auzunea dugu. Hau da, Kukullaga, N624 errepidearen goikaldea. Guk orain, Donestebe Eleizea hartuko dugu abia puntuzat. Eleizea, Etxebarriko monumentu ondarearen elementurik bereziena da. Benetan eraikin dotorea, ezta? Daniel de Eskondrillasek eregieban 1885 urtean. Eta geroago, gaurko itxurara moldatu eta handitu eban Manuel Maria Smithek. Eleizearen albo batean, Santa Ana ermitea egoan, baina 1963an bota egin eben erdi-erdian egoalakoan zan. 1980an jaso eben barrien barri, Etxebarriko urigunea eta Legisamon poligonoa lotzen dauzan zubiaren ondoan. Ermita barria egiteko, Kukullaga torre baserriko harria erabilieben. Kanposantua be, hainbat bider aldatu dabe lekuz. Denporaldi baten, gaur egungo parrokiaren osteko muinotxuan egoan Biztalegre kanposantua. Orain, Montikulo parkea dago muino horretan. Orduko arrizko, sarrera eta burdinazko atea ederto konserbetan dira ondinokarren. Baita, Amezolatarren panteo jabe. Berdegune honen ostean dugu, Kebrantezarra parkea. 60ko hamarkadakoa. Joanetorri handiko eremuan dago, eta sasoi baten, Udabarri aldera, herriko mailukirik gozoenak batzen eiziran bertan. Aurrera egin, N624 errepidea oinezkoen pasabidetik igaro, eta Plazagana baserriaren ostetxura helduko gara. Jenteak, txatoana esaten deutzo etxe honeri. Ez izenez, txatoa zan gizonezkoa bertan bizi izan zalako. Oraingo errepidea egin aurretik, Plazagana baserriaren aurreko zelaian egozan Etxebarriko udaletxea, herriko plazea
eskolea eta zezen plazea. Lehen handabidea izaneko Santa Marina kaletik joko dugu orain. Eta handabidea ez ezik, Gernikarako bidea bebasan. Eta plazakana baserriaren teiapean hasi, Kukullaga torre baserria egoan paretik pasau, gaur ambulatorioa dago bertan, eta San Esteban Eliza zaharreraino joian. Bai, holantxe da bai. Eliza zaharra, Kukullaga auzoan egoan. Baina gero lekuz aldatu eben eta gaur egunekoa egin. Inguruko baserri eta lur zailen izenek ondo baino hobeto erakusten dabe urrean Eleizea egon zala. Eleizako etxe, Eleiz ondo, Eleiz barrena, Eleiza zarra, Eleiza oste, Eleiz goiena. Hau inguru hau guztiz aldatu da. Iaia ez da lehen gorik ezer geratzen. Izan be, 50ko hamarkadan milaka lagun etorri ziran Etxebarrira beharrean. Bizirekurik ez eukienez, Kukullagan ehunka txabola eta aterpe egine bezan ala beharrak jota. Auzoari zein izen ipini jakinez eta txorietara zuzendu beharrean santutegira jo eben eta San Antonio aukeratu, bertako zaindaria. Gainera, inguruko baserri gehienak bota egin ziran. Etxebarri goiti, Etxezarreta, Iturriko errota, Kukullaga torre eta Txikerra. Holan hasi izan sortzen, apurka-apurka, gaur egun ezagutzen dugun San Antonio auzoa. Zintururira heldu eta gelditu gaitezan apur batean, hemengo begiratokitik udalerriaren bista ederrez gozatzeko. Berton dago San Antonio Paduakoaren Eleizea be. 1962 urtean inaugurau eben, eta handik gitxira jarlekuak eta arlosak ipini ziran auzolanean. Eleiza hau ereki baino lehen, bosgorailua eskuan hartuta kanpoan edota eskola zaharrean emoten eban mesea abadeak. Bestalde, hemengo parketsua oso ezaguna da herrian, San Antonioetako ospakizunen bihotza izateaz gain, jarduera askoren topagune dalako. Aurrera egin, eta laster helduko gara Ola eta baserriaren parera. Ondoko bidetik, Santa Marina kalean gora egin, eta burdinazko ate berdean eskoiko bidezidorra hartu ezkero, laster gara Santa Marina ospitalearen ondoan. Sasoi baten, hauxezan Zamudiorako bidea, basori paso, zintuduri, arestu itxikerra, eta debaldeko troka basoetako bidetsuetatik, laster gara Kurubiolandan. Ez dituzue entzuten, listorrak zurrun-burrunka? Kurubiolandan, Etxebarri, Galdakao, Zamudio eta Bilbo arteko munarria dago. Munarri hau, 40ko hamarkadan sartu zan. Santa Marina ospitalearen atzekaldeko bidetik jarraitu, eta 200 metro inguruan eskerretara doan bidea hartuko dugu. Handik gitxira, Kortatxuetako merenderoaren ondoan agertuko gara. Lehen, paraje oneri, Kortatxikieta esaten jakon. Atzeden leku parebakoa da, udako egun beroetan zein neguan lagun edo familia artean eguna pasetako. Izan be, eguzkiak gogor joten dauanean, hemengo gerizpea gozoa da gero. Erretokiak eta maiak nahi beste, eta egarri izan ezkero errekastoa bertan. Etxebarrin, Korta izenagaz osatutako toponimo ugari dago. Danak inguru honetan. Korta nagusieta, Korta txikieta, Korta zarreta, baina Korta dinogunean, ez da etxeko ikuilua, ganaduak mendiko larrean egoteko leku jagia baino. Korta gehienak, larre biribilak dira, eta erdi-erdian Austarri edo Kortarri izeneko mugarria daukie. Belardiok, herri basoetan egon ohi ziran, eta ganaduentzat aukerako lekuak ziran. Beraz, hortik eizatorko izena paraje oneri. Korta txikietatik aurrera, eskumara doan bidetik joango gara amestu iganera. Bidetik, Ganguren mendia ikusten da, buruan jainko elektronikoen begi belarriak erne dituala. Ibilbidetik gertu gainera, Eperlanda dago, jolas parkea izandakoa. Gaur egun,
eper hori lumatuta dago. Amestuiko errekearen sorburua izenbereko basoan dago, eta errekearen ibilbideak Galdakao eta Etxebarri herrien arteko mugea egiten dau, ariketan Nerbioi ibaiagaz bat egin arte. Tokian errekeak inguruko lekuaren izena hartzen dau. Altzagako errekea, Mixertuko errekea, Jagako errekea. Amestui eta Pagadoi basoak zeharkatuala, bista ederrak ditugu, bai herrikoak zein baiara osokoak. Birikak zabaldu eta hartu arnasa sakon, hemen benetan aire garbia dagota. Behar izan ezkero, bertan dago, Tortasena errekea be, izerdi usainak kentzeko. Laster baten, Gomezena baserriaren ingurura ailegauko gara. Hemendik aurrera, asfaltuzko bidea hartu eta Solo eta Hortu artetik beherantz joko dugu Tortasena baserrira heldu arte. Baleiteke, baserritar barriren bat, sasiak jorratu eta artoak sasira botaten ikustea be, batek jakin. Tortasenetik aurreratxoago eskerretara, Larragan eta Larragan barri etxeetarako sarbidea daukagu. Larragan, 50ko hamarkadan eregi eben, eta berezia izan zan labea eukie balako. Ondino be, laba ondarrak ageri dira, baina zoritxarrez, gaur ez dago arto errearen usain gozorik. Aldapan bera egin eta eskerretara presea dago. Hor, Amestui eta Tortasena errekek bat egiten dabe. Kiroldegia eta kanposantu barria dagoz bertan. Baita, La Presa izialdigunea be, erretegi, jesarleku eta abarregaz. Aurreratsuago dago Jaga parajea. Sasoi baten, Iturriko errota etxea eta Jagako iturria garbilekua eta zubia egon ziran bertan. Etxebarrik, Galdakaok eta baseurik bat egiten daben gune honetan batzen ziran Kukullaga auzoko baserritarrak. Egunero uretan edo erropen garbikuzia egiten joaten ziranean. Iturri ondoko barriketaldiak onak izaten dira auzoak narrutzeko eta non zeberriak asetzeko. Hementxe, Kukullaga parkean jaiozan Kukutxo irribarretzua, Kukuzaharren altzotik. Parkea zeharkatu eta errepidearen paretik oinezkoen pasabiderantzkoa zela, bestaldean Kukullaga baserria ikusiko dugu. Sasoi baten, 3 baserri egozan alkarren ondoan, baina gaur egun bakarra dago Zutunik. Zutunik bai, baina kapelea zulatuta eta jauzia ginean. Aurrera egin, zubi gainetik pasau eta hasierako lekura itzuliko gara. Asko aldatu da Etxebarri azken 60 urteotan. Baina ibilbide honegaz, industrializazio aurreko herri txiki eta polita arean hobeto ezagutzeko erea izan dugu. Hauxe dugu, Oiartzun zaharreko herri barria.